Egunon, danori, ongitorriak, osoko bilkura honetara, aztergaiari jarraituz, lehenengo puntua, 2019ko ekainaren 15ean egin jako bilaren akta onartzea alaba daukio. Zozer esatekorik, hau batez onartzen da. Bigarren puntua, ohiko osoko bilkuraren maiztasuna. Hemen, itxaso, mesedez, alkatearen proposamena azaldu. Bai, egunon danori. Proposatzen dana da osoko bilkurak hilean behin egitea, azken barikuan eta goizeko 9:00. Eskerrik asko. Hau da proposamena, inork zozer esatekorik. Bai, Ander? Bai, egunon danori. Ohitura hori jarraituz, eta betiko eskari bat izan da guretzako, bai udabaltzak eta bai batzordeak arratsaldetan izan daitezela partaidetza bermatzeko eta guri ere lanean konpaginetako, ezta. Orduen horregaz mantenduten gara, bada oso horritz zera iritzi batzuk, non arratsaldean gero partaidetza ere ez da bultzatzen, nik uste probatu beharko gendula, eta ikusi danok lanetik kanpo ere udaletxeari eskainitako orduak ere, egokiak eta igual agian erosoago izan aldala danontzako. Orduen, hori gu mantentzen dugu eskaera hori, eta orduen puntu honetari, ezetza esango dutzeko. Eskerrik asko, Ander, zurea da itxalba. Bai, egunon, gu EH Bilduren antzera bai, eskatuko dugu udalbatzak arratsaldetan izateaz, 4 urte hauek izan dira supergogorra guretzako, lanean eskatu behar dugu zelako pilo bat baimen, eta pentsatzen dugu bai, igual, herritarren partaidetza bermatzen dela arratsaldetan izaten badire. Hori. Eskerrik asko, Alba, inorek zozer esatekorik. Orduen bozkatzera pasako gara. Bai esko botoak. Esesko botoak. Hurrengo puntura joko dugu. Informazio batzorde iraunkorrak sortu, osatu eta batzorde burua aukeratu. Mesedez itxaso, alkatearen proposamena. Bai. Proposatzen dira hurrengo informazio batzorde iraunkorrak. Hirigintza obrak eta etxebizitza, iraunkortasuna eta zerbitzuak, ekonomia ogasuna eta ondarea, kontuen batzorde berezia, gizartekintza, berdintasuna, langileria antolakuntza eta barne araubidea, enplegua eta ekonomia sustapena, kultura eta kirola eta azkenik euskara. Honek izango ziren informazio batzordeak. Zelan antolatzen dira 2019ko maiatzean egindako hauteskundeen arabera? EAJ-PNV-ko 3 kiderekin, EH Bilduko 2 kiderekin, Elkarrekin Podemoseko kide batekin eta Sozialistas Baskos Euskal Sozialistako beste kide batekin. Zelan antolatzen dira, nortzuk izango dira batzorde buruak presidenteak? Hirigintzan, Anartz Gandiaga Sarasua, iraunkortasun eta zerbitzuan Juan Mario Galde Gustintza, Ogasunean Miren Martiarena Barkaiztegi, kontu berezien batzordean, Ogasunean bezala Miren Martiarena Barkaiztegi, Gizartekintzan Ainhoa Salterain Gandarias, Berdintasunean Ainhoa Salterain Gandarias, Langilerian Estibaliz Martiartu Crespo eta Enplegu eta Sustapen Ekonomikoan baita ere Estibaliz Martiartu Crespo. Kultura eta kirolean Luciano Martínez Iglesias eta Euskarako arloan Amaia Aurrekoetxea Irigoraz. Besterik barik. Eskerrik asko itxaso, inorok zozer esatekorik. Bai, Ander, zurea da itxa. Kasu honetan, urton, beste igez edo aurreko legintzaldian egondako bat batzorde bat gehiago daukagu, eta guk hemen bakarrik eskari bat. Hau da, batzordeko lehendakaria berdina danean eta partaidetza berdina danean, aldanean elkartzea batzorde bi hoiek, eurek lehendakariak sarien batzordeak, eta partaide berdina danean elkartzea bakar baten egiteko. Batez ere saiestuteko dieta egoerak eta
eta bueno, baita funtzionalitatean be guretzako errezagoa izango dalako. Beste barik. Eskerrik asko, aintzat hartzen dugu, aztertuko dugu eta igoro ikusiko dugu juridikoki be ze arazo ekar likeen. Erreza dana da egun berdinan ipinten da bata besteen atzean, hori erreza da, bestea konsulta juridikoen dugu. Besterik? Boskatu dugu orduan? Baiezko botoak, eseskoak, abstentzioak, Laugarren puntura joko dugu. Arduraldu esklusiboa edo partziala izango duten hautetsiak aukeratu eta hauen lanzariak zehaztu. Itxaso mesez, alkatearen proposamena? Bai. Proposamena 2019-2023 agintaldi honetarako kargu liberatuak izatea horrengoak proposatzen dira. Alkate udalburua, arduraldi esklusiboarekin eta 79.548 euroko lanzari gordinarekin. Lehenengo alkate ordea, arduraldi esklusiboarekin eta 59.548 euroko lanzari gordinarekin. Enplegua, langilere eta ekonomia sustatzeko arloak esku hartutuka dituen zinegotzia arduraldi partzialarekin gutxienez bi hereneko arduraldi okingo dau, eta 59.600 euroko lanzari gordinarekin. Gizarte ekintza eta berdintasun arloko esku hartutua duken zinegotziak arduraldi esklusiboarekin eta 59.548 euroko lanzari gordinarekin, eta oposiziok zinegotzia arduraldi esklusiboarekin eta 59.548 euroko lanzari gordinarekin Euskadiko toki erakundeen buruzko 2016 legea betez. Eskerrik asko Itxaso, non oso zorezatekorik, Baiander, zure da itxan. Bueno, hemen lehenengo eta behin, esan behar dugu, hau zuek elaizitako proposamena dala, zuek dekozue legegintzaldi honetan gehiengoa. Guk uste dugu eta berbain dugu beste era batela antolatuko gendukela dana, baina, bueno, azkenen iritzi desberdine dire gauzak gestinorako. Hemen guri torten jakun zalantza da ongizateko arduraduna. Batez ere, orain barne promozio bat dagoelako begoren lanpostua betetako. Orduen, zelan dauen eten egingo dan esleipen hori da galdera bat, eta gero zelan zintzu izango dien bakoitzaren funtzionalitatea. Momentu zisten dugu hor ikusteko ia kompatibleak gehigarria diren edo ez, eta hori aztertu beharko dugu lan egiten dugun einean. Hori da gure zalantza, argi esan da guk bestera batela antolatuko gendukele bai batzordeak eta bai hau dana. Eta gero hemen esaten dau, edo aipatu dozue oposizioaren zinegotziaren liberazioa. Egia da, hau eta ez dugu ukatu behar, hau guk eskatutako gauza bat dala, alan dagokigulako legez, eta arrazoiak hainbat dagoz. Momentu honetan udaletxe honek hartzen duen volumena, jarraipena, espedientea, bakarrik sobre irekieran obrak eta lizentziek eta bar, brutala da. Herria hunditzen ari da, eta gestino asko ekarten deu honek gauza guztiek. Eta jarraipen zehatz bat egiteko, eta gube bertan egoteko, azkenengo legintzaldietan argazkia danok ikusi dugu zein izan dan beti, zein izan dan agertu dan argazkia, horbe gube zozer esateko badeko gulako, eta gube badakigulako gauzak egiten, eskatu dugu hori. Egia esan bar dugu ontsen momentu honetan, ez dugu zehatz, nor, zelan eta noiz. Hori be, esan behar dugu, espero dugu urrengo hileetan argitzea, eta holan elaziko dugu bai zuei, talde guztiei, eta baita udaletzeko langilei. Hori da esan behar gendune, eta horre hemen inguruen be, bai eta loturaz 4., 5. eta 6. puntuagaz, ordainsariak. Guk defenduten dugu beste, ustot,
bestera batera egin alzala hau be, eta, agien da, zuen erabaki dala, zuek sabizela ontsa deko zuen makila eskuan, eta, puntu honetan, urrengo puntutan, aztenituko garela esan nahi dugu. Eskerrik asko handera azalpena aitegaitik. Nik uste dut, Begon plaza zan de libre designación, eta hori bai teknikari bataz bete dugu, eta teknikaria izango da gai teknikoak erango duena. Liberatzen dugun zinegotxia da zinegotxi politiko bat, impulso politikoa emoteko bai arlo horreri. Izango dut bai ongizatekoa eta bai berdintasun arloeri eta izango dabe koordinatzailea beste gai batzuekin. Argitzearen, ez dugula gauza bat besterik. Eta, posten naz, EH Bildu errealidadera etorri dela. Eta posten naz, eta nik gainera argita garbizatzen dut, oposizioa behar deuela zinegotxi da liberatua lan egiteko. Oindala urte, esan behar gobernuan hirigintzako zinegotxiripez. Eta oin behar da oposiziorako eta postenaz. Eta zorionak emototzuet, eta etorkizunan segurazko egongo gara gai hauetan adostasun handiakoakaz. Eskerrik asko. Guk kontra bozkatuko dugu, eta ez gaude zinegotzi edo alkatearen liberatzearen kontra, legegintzaldi honetan ikusi dugu, errepikatzen dugunok ikusi dugu zenbat ordu sartzen diren, eta zenbat ordu sartzen dugu zondenok. Baina gure lan programan darogun bezala, jardunaldi osoko lansaria 3 aldiz gutxieneko soldata izateran alde gaude, eta horregaitik bozkatuko dugu kontra. Eskerrik asko, Alba, bozkatzera joko dugu. Baiezko botoak. Eseskoak. Eta abstentzioak. Bosgarren puntura joko dugu, bertaratze eta kalte ordainagatik ordainduko dena zehaztu. Alkatearen proposamena, mesez itxaso? Bai. Proposatzen dira ondorengo dietak. Osoko bilkuretarako 230 euro bilkurako, gobernu batzordeetan 150 euro batzordeko, batzorde informatiboetan batzordeko 150 euro, eta bozeramaile batzordeko beste 150 euro. Kirol kultura eta euskera fundazioa dagokionez, ametxeri dagokionez, urrengoa proposatzen da. Presidenteak 250 euro batzordeko eta kideek 150 euro batzordeko. Eskerrik asko itxaso, inor zoz esatekorik, boskatu ingo dugu orduan. Ez behan? Baiezko botoak. Eseskoak. Abstentzioak. Zigarren puntura joko dugu, udal taldei dagokien zenbatekoa, alkatearen proposamena. Udal taldei dagokionez, eurrengoa proposatzen da. Udal talde politikoek 600 euro hileko zenbatekoa jasotzeko eskubide aukiko da bela, eta zenbateko hau 160 euro hilean igoko dela talde bakoitzeko zinegotxiko puruko. Eskerrik asko itxaso, zozer esatekorik, boskatu ingo dugu orduan. Baiezko botoak. Eseskoak. Abstentzioak. Zazpigarren puntura joko dugu, behin-behiniko langileak, kopuruak eta lansariak. Alkatearen proposamena izaso? Bai. 2019-2023 lege galdirako, aldi baterako langileen lantaldeari dagokionez, proposatzen da, bat, herritarrekiko harremanetarako idazkaria, arduraldi esklusiboarekin, eta 30.753,52 euroko urteko lansari gordinarekin. Eskerrik asko itxaso, inor zozer esatekorik, boskatu ingo dugu orduan. Baiezko botoak. Esesko botoak. Abstentzioak. Zortzigarren puntura joko dugu, udalak hainbat erakundetan dituen ordezkariak izendatu.
Itxaso, proposamena, banaka beharko bozkatu beharko da, 3 proposamen, 3 arlo desberdinetakoak. Bai. Bale, 2019-23 lege gintaldirako, Andonik esan dabe moduan, 3 proposamen dagoz. Lehenengoa da, AIC Fundazioaren patronatuko ordezkari izendatzea, kasu honetan Andoni Agirrebeitia Bendibar jauna. Beste proposamenik, orduan bozkatuengo dugu? Bozkatuengo dugu. Baiezko botoak, ezezko botoak, abstentzioak, Vale. Urkiola Landa Garapenerako elkarteko ordezkaria proposatzen da Andoni Agirrebeitia Bendibar. Beste proposamenik, bozkatzen dugu. baiezko botoak, ezezko botoak, abstentzioak, Vale. Eta azkenik, 3. puntu moduan, Amets Organismo Autonomoko presidentea Luciano Martínez Iglesia jauna izendatzea proposatzen da. Beste proposamenik, bozkatzen dugu. baiezko botoak, ezezko botoak, abstentzioak, 9. puntura joko dugu, alkatearen dekretu berri eman, gobernu batzordeko kidea zeintzuk izango diren, eta alkatearen eskumenak eskuordetzea. Eta udal taldeen eraketaren eta hauen boseramaien berri ematea. 840 zenbakidun alkate dekreturekin hasiko naiz, eta hurrengo ebatzi dut. Hurrengo zinegotziak, alkate orde izendatzea, lehen alkate ordea Anartz Gandiaga Zarazua, 2. alkate ordea Luciano Martínez Iglesias, 3. alkate ordea Itxaso Berrojalbi Zabala, 4. alkate ordea Juan Mari Ugalde Bustinza, eta 5. alkate ordea Alicia Hernández Ziz. 2. Gobernu batzorde izan detzea, ni izango naiz burua eta harinako esandako zinegotziak osatuko dute berau. 3. Funtzionamendu araubidea, tokiko araubidearen oinarriak, araupuitzen dituen apirilaren 2, 7/1985 legearen 70 artikuluan zedatutako hori egutu saiola zehaztea. 4. Dekretu hau osoko bilkuran berri emotea. Hurrengoa, 841 zenbakidun alkatearen dekretua, hurrengo ebatzi dut, lehena eskuduntza hauek eskudortzea gobernu batzordeari. Lan eskaintza publikoa onestea, osoko bilkurak onartutako aurrekontu eta plantillaren arabera, baita langileak hautatzeko probetarako eta lanpostuak hornitzeko lehiaketarako oinarriak onestea ere. Osoko bilkurari beren beregi ezarri zeizkion planeamendu orokorra garatzeko tresnak onestea, baita hirigintza gestioa eta urbanizazio proiektuak ere. Kontratazio organo den neurrian, kontratu hauen eskumena, obra kontratuak, hornidura kontratuak, zerbitzu publikoen kudeaketarako kontratuak eta administrazio kontratu bereziak baldin eta beren zenbatekoa ez bada 300.000 euro baino txikiago edo aurrekontuko baliabide arrunten 10% baino handiagoa eta ez da inola ez 6 milioi euro baino handiagoa. Oro bat izango dira. Haien eskumeneko mota horietako kontratuak. Zenbait urtetarako direnean, beti ere 4 urte baino gehiago irauten ez badute, eta urteroko gutxien zenbatekoa metatuta ez bada lehenengo ekitaldiako baliabide arrunten 10% baino handiagoa. Ez eta 6 milioi euro baino handiago ere. Obretako proiektuak onestea, baldin eta alkateak beraue kontratatzeko edo emateko eskumena badu, eta aurrekontuan badaude. Alkatetxaren eskumeneko ondareak beste ganatzea, hirigintzako baimenak ematea obra txikikoak izan ezik. Kontraesan nahi dituzten aurri espedientiei buruzko erabakiak hartzea. 2. Ohiko bilkurak ostiraletan egingo direla goizeko 8:30. 3. Dekretu honen berri osoko bilkurari emotea. Hurrengo dekretua ebatzi dut Anartz Gandiaga Zarazua, hirigintza, etxe bizitza eta obretako sailetako zuzendari eta kudeaketa. Horretaz gain, beharrezko diren gastuak eta ordainketa aginduak beti ere
obra kontratuen kasuan 40.000 euro baino txikiagoak badira, edota 15.000 euro baino txikiagoak hornidura edo zerbitzu kontratuak direnean. Dekretu hau osoko bilkurari emotea. Hurrengoa, 853, hurrengoa ebatzi dut Miren Martiarena Barkaiztegi, Ogasun, Ekonomia eta Ondare Sarien zuzendaritza eta kudeaketa. Horretaz aparte, beharrezkoak diren gastuak eta ordainketa gainduak 15.000 euro baino txikiagokoak. Hirugarrena dekretu honi udalbatzari berri ematea. 8 eta 54 dekretua Juan Mari Ugalde Bustinza, iraunkortasun eta zerbitzuetako arloaren zuzendaritza eta kudeaketa. Eta beharrezkoak diren gastuak eta ordainketa aginduak 15.000 euro baino txikiagokoak. Hirugarrena dekretu honen berri ematea osoko bilkuran. 8 eta 55 dekretua Estibaliz Martiartu Crespo, enplegu, sustapen ekonomiko eta langileria antolakuntza eta barne eurobidea sailaren zuzendaritza eta kudeaketa. Horretaz aparte, gastuak eta ordainketa aginduak 15.000 euro baino txikiagokoak. Hirugarrena dekretu honen berri ematea udalbatza honi. 8 eta 57 dekretuak Ainhoa Salteran Gandaria, zinegotzi handi hori esku ordetzea, gizarte, ongizarte eta berdintasun sailan zuzendaritza eta kudeaketa. Beharrezkoak diren gastuak eta ordainketa aginduak 15.000 euro baino txikiagokoak. Hirugarrena dekretu honen berri ematea osoko bilkurari. 8 eta 59 dekretuak ondorengoa dio. Lehenengoa, Irene Izagirri Paragirre Anderea izendatzea herritarrekiko harremanetako idazkari, behin-behineko langileentzako postua. Erabateko dedikazioekin urteko osoko diru sarrera gordina 30.753,52 eurorekin. Ordainsari hau egunaratu egingo da udaleko langileena eguneratzen den proportzio berberean. Bigarrena, bizitza seguru bat sinatu da udaleko langileen baldintza berdinarekin. Hirugarrena, alkatetxe honek izendatutako alde baterako langileen egoera libreki eten dezake eta automatikaki etengo da alkateak bere kargua uzten duenean edo bere agintaldia amaitzen denean. Izendapen honek ez du ezelango meriturik suposatuko funtzio publiko edo barne promoziorako deialditarako. Laugarrena, Bizkaiko aldizkari ofizialan argitaratzea eta udalbatzari honen kontu emotea. Eta bukatzeko esan 2019ko ekainaren 19an ondoko udal taldeak eratu direla 2019-2023 agintaldirako. Lehenengo taldea, Euskal Herri Jeltzalea, kideak Andoni Agirrebeitia Bendibar, Anartz Gandiaga Zarazua, Ainhoa Salterain Gandarias, Estibaliz Martiartu Crespo, Juan Mari Ugalde Bustinza, Miren Martiarena Barkaiztegi, Luciano Martínez Iglesias, Amaia Aurrekoetxea Irigoraz, Itxaso Berrojalbiz Zabala. Bozera Maielanak, Itxaso Berrojalbiz Zabalak Andreak egingo dutu eta ordezkoak Anartz Gandiaga jaunak. Bigarren taldea, Euskal Herria Bildu eta kideak Ander Uriarte Pujana, Itxaso Gerediaga Etxezarraga, Iñaki Iza Zarazua, Begoña Atxa Azurmendi, Geizka Esparzea Areitio Beritxinaga, Leire Ugarte Arroita Jauregi Andreak. Bozera maia Ander Uriarte Pujana jauna izango da eta ordezkoa Itxaso Gerediaga Etxezarraga Andrea. Hirugarren taldea, Euskal Sozialistak eta kide eta bozera maie Alicia Hernández Anderea izango da. Eta laugarren Elkarrekin Podemos, non kide eta bozera maie Alba Gutierrez Gomez izango da. Honeaz, bukatuzat ematen dut udalbatza hau, baina kontatuan jarriko gara eta eratuko dugu bozera maie batzordea, eta, apurtxuet antolaketa, zein izango da komisinori buruz, apurtxuet aurreratuta badeket bozera maile batzuekin, baina, adosteko eta ia aldogun, hemen eskatu da moduan, kalendario egokiena eta komodua iteko. Bai, Alicia, hitz eskatu ez duzu? Vale. Bai, Vale, no me estás traduciendo, Irune, parkatu, Entzutu txezu oin? Oin bez? Ez. Bai, berbetan ibili da, digo en castellano lo que he dicho.
Bueno, que doy por terminada esta sesión, que nos pondremos en contacto con los portavoces para empezar un poco la organización de comisiones de la manera más cómoda y a ver si somos capaces de calendarizar y que podamos trabajar con un calendario vista ya de aquí a final de año, incluso al año que viene, y que intentaremos pues recoger todas las peticiones que se han hecho. Básicamente eso era lo que estaba comentando, y que con algunos portavoces pues ya había comentado algunas de las ideas que hay para intentar facilitar pues el trabajo y con la labor de concejal, ¿no? Bai, Ander, esan. Bueno, nik bakarrik EH Bildutik eskari bat. Hau da, gube gobernu batzordean egoteko prestatasuna eta gauzela adierazi nahi dugu udabaltza honi. Bueno, hori lehenengo eta behin, eta bigarrena, lehen ez dut aipatu, eta zelan esan duzun, bakoitzaren bete beharrak, lehendakarien bete beharra zeintzu diren aipatuz, guk ez du ikusten, ez dugu esaten pertsona egokirik ez direnak, hor doazen lehendakariak, inondik inora, eta bai esan nahi dugu, edo bentsat eskatu nahi dugu, lehendakari izango sarien hori, alik eta gehien, edo alik eta privatizazio gitzien, bialtzen dan edo egiten dan kanpora begira. Hau da, saiestu beharko dugu, edo joan bigara saiesten alik eta neurri handi baten, kanpoko lanak eta privatizazioak, alden neurritan. Bakarrik hori da, EH Bilduk egiten duen lehendakariei eskaera bat. Eskerrik asko, gorko gai ordean ez egoen erreguak eta galera, baina ez da pasetan ez ebez, beste donor eso zer esan gura badu, beste gero idazkaria broka botako, esan guzti, baina presidente de kaka tenemos, baina ez da problemarik. Beste donor eso zer esateko, eskerrik asko Ander, eskerrik asko danoi, eta urren gure arte. Anteko zu hor? Itxaun, a ver. Leire, todo tiene solución. Itxaun, la adierazpen institucionala ingendu Nacho, bai, erasoia deko Leirek. Markatu. A ver, mesedes, jesarri bakotxa bere lekuen. A ver. Bai, hornoa behire, bai. Vale. Casualidad, itxaun. Topeizte zuzkeraz, mesedez. Bueno. Atxo adierazpen instituzional bat engen duen, daukagun lakra hau terriblea da, eta hilketa bi egon dira azken egunetan, uste dut biak iparraldean izan direla zuzendu, ez banoa ondo, eta, batxordea konpromiso bat hartu eban, Euskal Herrian gertatzen zirenean kontzentrazio ingo gendula, oinarrapeozko hemen autoskunde eraketa eta bar kontuetan, eta Leirek, baina euskeraz, mesedez. Leirek eskatuta, batxo berren genduen bozera maile guztiekaz, egia esan da eskerra dan hori, errestasun pilo emon zenduelako, eta orain irakurtzera noa, bale? Gaina zen. Amoreita Etxano, 2008ko ekainaren 26. Amoreita Etxanok udalak ondoko adierazpena egiten dau. Indarkeria matxista dela eta ekainean, urruñan eta bardozen Lapurdin eraildako bi emakumeen heriotza guztiz gaitzesteko. Udalbatzak bere konpromisoa berretsi nahi du bizitza, askatasuna, duintasuna eta emakumeak herritar gisa dituzten eskubideen kontra erasotzen duten indarkeri mota guztiek erroti ezabatzeko. Indarkeria matxista, emakume eta gizonen arteko berdintasun ezaren adierazpenetik basatiena da. Amoreita Etxanok udalak bere samina eta gaitzespena adierazi nahi du hilketa matxista hauen aurrean. Eskerrik asko, Ander, eskerrik asko danoi, eta urren gure arte. Anteko zu hor? Itxaun, a ver, Leire, todo tiene solución. Itxaun, la adierazpen institucional bat engen duen, daukagun lakra hau terriblea da, eta
oin bai, oin bukatu txaten moten dugu. Eskerrik asko da hori.